itxasoak nik uste dute nire bizitzan zehar, gehiena eman dit. Kompetizioa gustatu izan zaite bizitza osoan. Eta hain ere oso, uste dute haindik oso kompetitua naizela nire barruan, Gaztea zenean ikusten dituzu gauzak hori, idealizatzen duzu asko, eta azkenean pehatzen dituen gauzak. Batez ere gozatu dut bideaz. Bidea da polita, azken ditut momentu zoragarriak eta momentu txarrak, momentu hobeak. Talaiatik. Egoera bat jarriko dizut. Uretara sartzera zoaz, eta une horretan, uretatik ateratzen den batek, esaten dizu, orain dela ordu erdi, epiko zegoen. Orain ez da bain ondo. Zer pentsatzen duzu horrelakoetan? Zurlarien klasikoa, azkenean. Betiko kontua, ez? Zurlarien antea beti ibiltzen gara bromeatzen horrekin, ez? Azkenean, batxutan sartzen zueta eta bromeatzen dut. Orain dela ordu erdi bat zegoen oso ondo. Oso tipiko da, azkenean. Beti egongo da hobeto zu esanaren egon. Eta, broma bezala hartzen du, baina egia da, zurlari askok oraindik esaten dutela. Broma hori hartu egiten duzu gehiago edo egin? Nik egin egiten dut bat ere, eta ez dut inoiz esaten hobeto dagoela lehenago. Normalean, igualia urte asko damatuzeko eta horrekin broma bezala jokatzen duzulako. Eneko Azero, ongi etorri Talaiara, zer moduz? Eskerrik asko. Ondo? Bai, dan ondo. Bueno, begiak itxiz gero, hemendik itxaso ikus dezakegu. Zer da itxasoa zuretzateneko? Itxasoa, niretzat izan da batez ere nire bizimodua. Eta itxasoak nik uste dute nire bizitzan zehar gehiena eman dit. Eta azkenean nire bizimodua izan da, noski, eta itxasoan pasatu ditute momentu asko, nire bizitzasoa, ia. Eta nik uste dut hori, itxaso nire bizitzan barruan parte oso garrantzitsu bat. Eta bizimodu bat, azkenean. Noiz hurbildu zinen itxasora, olatuak hartzeko asmoarekin lehen aldiz? Hogan duzu? Jogatzen naiz, hirurok skate egiten genuela Arrigunako eskeiparrean, Algortan. Hirurok dioenean da, Kepa, Iker, Eneko eta Kepa, hiru anaiak. Eta azken finean, Algortan edo Getxon beti izan da surfarinen kultura oso handia. Eta justo hor, 86an, uda horretan, gure kuadrillako gehienok taula zeukaten. Eta orduan, uda horretan, hor barinatzen, salvajen hasi ginen taularekin surfeatzen. Azkenen, gaztea umea zarenean, nahi duzu egin zure kuadrillako egiten dutena. Eta ibili ginen hor taula txandakatzen, uda osoan zehar, eta ni, gauza askotarako oso sesiboa naiz. Eta asko gustatu zitzaren surfa, niri eta Ikerri, eta gero jaga honetan, tabarra ematen, ama eta aitari zaiatu ginen, eskatu ginen taula eta traje bat, eta horrekin ja hasi ginen pizkate txandakatzen ere, eta uretara sartzen neguan. Hainbeste gustatu zitzaizuen, 12-13 urte zenituenean gutxi gora bera, gurasoena joan zineten Iker eta biok, eta esan zeniten, guk Australiara joan nahi dugu, denboraldi bat pasatzera, lehiatzera. 12-13 urterekin. Neko hori nola da? Nik uste dute asko gustatu zitzaigula surf egitea, eta ziginen txapelketa lokalak egiten. Eta azken finean, gauza kondo joan ziren, azkar gainera, ez? Finalak egiten gendun, eta oso motivatu da geuden. Horretan, eta ni eta Iker, pizkatu obsesionatu da geuden surfrarekin, eta azkenean ni oso burugorra naiz, eta ama eta aitari, Australia joan nahi dut, eta munduko surflari hoberenekin surfeatu, eta beraikin konpetitu, eta horrela zizen pizkat. Hombre, arraro da, 12 urtekin horrelako mentalitatea izatea ez da normalena, ez? Baina ni oso burugorra izan naiz, eta azkenean ama eta aitari, nik nahi dut, eta amak azkenean eta aitak esan zuen, saiatuko gara, zuek Australia bidaltzen. Eta justo auki genuen
sortea, eman zigutelako diru laguntza batzuk. Ikastolatik batxiratoa, ate egiten dugu urte bat, eta batxiratoa utzi genuen lehengo eta bigarren mailan, urte hori galdu genuen ikerretanik, eta diru laguntzarekin esan Australia goaz. eta postatzen dugu hor urtetxo bat, 6 hilabete egon, konpetitu, mundua ezagutu, eta egia esan, esperientzia oso polita esan zen, gogorra, ze gaztea zerenean, horrelako esperientziak batxetik kanpo, gogorrak dira, baina egia esan, nik esan behar dut hori, segurazki, Aitor ezagutu nuen, Gaio ezagutu genuen, bidai horretan, ekuduan esperientzik onena. Niren bizitzako esperientzik onena bidai hori izan zen. Hasi baino ez gara egin hitz egiten eneko, eta ja atera dira, pare bat aldiz anaiak, Iker, Kepa, zer suposatu dute zuretzat, ez ja anaia bezala, surf munduan? Zure surfean zer suposatu dute Ikerrek eta Kepak? Hombre, azkenean oso polita esan da, hirurok bilakatu gara pertsonak gure ingurunean, ez? Surfaren munduan. Kepak beste ibilbidea hartu du, Ikerrek bestea, baina beti egon gara batera, eta egin ditugu gauza asko, eta bizi izan ditugu gauza asko batera, eta hori azkenean anaien artean oso polita da. Bidaiatzea eta gauza asko batera bizitzea. Normalean familia batetan, izan daiteke batek gauza bat egitea, eta azkenean momentu gutxiago pasatzen dituzu batera, baina gure kasuan momentu asko pasatu ditugu batera, hirurok. Eta egia da, hartu dituzuela surfaren barruan ere bide pixkat ezberdinak, ez? Zuk, txapelketa profesionalak, Kepa gehiago bidaia, pixkat, bide ezberdinak hartu dituzue, gero, belkar komplementatzeko ere, ez da? Azkenean, hirurok izakera ezberdina daukagu. Kepa gustatzen zitzaion pizkat aventura edo kultura ezberdinak ezagutzea, eta zeukan beste pentsamendu bat. Ni konpetuzioa gustatzen izan zaite bizitza osoan. Eta hain ere oso, uste dute haindik oso kompetitua naizela nire barruan, Eta Ikerre nire bezalaiko esan da, baina konpetitza asko kostatu izan zaio, ez? Surflari izan da, baina urduri ipintzen zan, eta oso txarto pasen zuen, eta orduan, beste bide bat hartu zuen ere. Kompetizun, baina azkenean, kompetitzea zaila da batzutan, bai. Zu noiz ohartu zinen, edo noiz etorri zitzaizun aukera, ibilbide profesional bat hartuko dut surfean. Nola konturatu zinen, hori nahi zenuela egin, eta hori egiteko aukera zeneukala? Egia zen, prozesua oso azkarra izan zen. Eta ia ez nintzen ez da konturatu, ez? Ze oso azkar gertatu zen. Eta, klaro, txikia zarenean, badakizu, ondo ari zarela egiten txapelketetan, eta baina nik uste dut, batez ere konturatu nintzela surflaren munduan potentziala neukala, Australia joan nintzenean, eta han emaitza onak lortu nituenean esan nuen. Hombre, Australia joan da, munduan dauden surflari honek bizitzen direla, eta beraiekin konpetitzen, azkenean podioan zaudenean, horrek esan nahi du, zaudela prestatuta ibilbide deportibo garrantzu bat izatea. Eneko, zu izan zen pixka bat, bidea zabaldu zuena. Mundu mailan surfean lehiatzeko, Hego Euskal Herriko surflarientzat, zuk bidea zabaldu zenuen, zu izan zen aurrenekoa. Orduan dena zegoen egiteko, ez da? Dena zen berria. Egia esan horretan aitzindari izan naiz, ez? Eta egia esan lehengotan, guztiek pentsatzen genuela, nik ere, pizkat zaila zela hemengo pertsona batek ibilbidea edukitzea internazionalki. Eta aitzindaria izan da, oso momentu politak biza izan ditut. Ezberdinak, azkenean beste
beste urte batzuk ziren, txapelketak beste ez zeuden medio askorik, ez deitzeko, ez mobila, ez ere, baina egia zen pozik nago parte batetik aitzindari izan naizelako eta euki izan dudalako oportunitatea bide bat irekitzeko etorri den beste belaunaldi ezberdinako gazteentzat. Hori niretzat garrantzitsua izan da, bide hori irekitzea. Australiara joan zen umearentzat, pentsatzen dut ametsa izango zela, ez da? Munduan zehar, batetik bestera, txapelketa ibiltzea, ez da? Bai. Egia esan, batzutan, esaten dut, esan genuela balorea, momentu horretan Australia joateko, ez genuelako, ez egolako iningo mediorik, ez ere, baina egia esan, esperientzia izela eta lagun oso onak egin duen, gaio ezagutu nun bidai horretan eta oso esperientzia polita. Egia esan kanpotik begiratuta, surflari profesional, Hawaii, Australia, Brasil, dena dirudi zoragarri, ez da, baina zeuk esan duzu, etzegoen etxera ditzeko erraztasunik, batzutan txapelketara iritsi, ondartzara joan, lehen txandan sartu eta kalera, bazituen bere momentu ezain goxoak, ez da? Bai, azken finean nik uste dute guzti gertatzen zaigula gure ambito ezberdinetan, idealizatzen ditugula gauzak asko, ez? Eta azkenean inoz ez dira gauzak zu pesatzen duzun bezala, Eta, niretzat izan zen errealitate kolpe bat ere, hori. Azkenean pentsatzen nuen gauzak gaztea zenean ikusten dituzu gauzak hori, idealizatzen duzu asko, eta azkenean pentsatzen dituen gauzak errezago izango zirela, baina azkenean nik uste dut bizitzan bezala gauzak lortzeko asko urrukatu behar da. Eta gero etorri zitzaizun nik uste bintzat aldaketa handi bat. Eta izan zen, bakarrik ibiltzetik, baina iritsi ziren atzetik beste batzuk. Urte batzuk pasa ziren, baina iritsi ziren, ez dakit, Aritzaran Buru, Odei Kollazo, Goni Zubizar eta Galiziarra, Jonathan González Kanariarra, Pablo Gutierrez, eta pixka bat hasi zeneten, zu bakarrik ibiltzetik, taldean ibiltzera. Hori aldaketa handi izan zen, ez? Bai, egia esan, sorte asko izan nun, hori, belaren li hori bize izan dudalako ere, ez? Azkenean egin nuen transizioa bakarrik egoteagatik, eta gero zurlari bikain hauen multzoan egotea ere, ez? Azkenean bizi izan ditugu momentu oso onak, multzo horretan, azkenean. Eta oso ona izan zen niretzat eta beraientzat taldetxo bat eukitzea, eta azken finean mundutik ibiltzea, eta hor, genukan guztion artean, genukan adizkidazuna, eta alginen txapelketa ezberdinetara joatea. Nizat izan zen aldaketa itxela, egia zen. Aipatu dugu atzetik etorri zirenak, aurretik, ez mundu mailan lehiatzen, baina zure aurretik, ez dakit, orduan surfa oso txikia zen, baina bazeuden, ez dakit, Gorka Jarritu, Ibona Matriain, zenituen zuk ere referenteak. Bai, txapelketa lokaletan edo Europa mailan joaten nintzen edo Gorka Jarrituekin, edo Jorge Inberrekin, Dani Diez, zegoen Ibona Matriain, zegoen jende asko, jende lokal oso zurlari honak ere. Eta, eta hoien bitartez ere, ni hasi nintzen ere pizkate lokal bezala eta Europa mailan konpetitzen. Bideaz gozatu duzueneko? Batez ere gozatu dut bideaz. Beste gauzen tartean, bidea izan da oso politak. Azkenan bidean, botatzen duzu atxera eta bidea da polita, azken ditu momentu zoragarriak eta momentu txarrak, momentu hobeak, baina pozik zauden, nire kasuan, esaten zulako, gertatu zaizkidan gauza guzti hauek pasatu izan ditut eta gainditu ditut. Azkenean egon dira, denboraldi osonak eta beste denboraldi ez ainoenak. Eta azkenean hori gainditzea eta bizi izatea nire eman dit. Egin dit, bilakatu naizen pertsona gaur egunean. Eta zer eman dizu uretatik kanpoko bizitzarako, uretan, lehiaketan, txapelketetan ikasitakoak? Nik uste dut
zerbaitera eman behar dut nirekin, azkenean, ni kompetidua izan naiz, baina niretzat edo posik nagoen partea da mundua ikusi dudalako. Eta ezagutu dut kultura eta pertsona ezberdinak, eta hori niri pertsona bezala egin dit. Noskin nagola oso posik txapelketa irazi ditudalako, edo titulak irazi izan ditudalako, baina niretzat politena izan da bidaia. Ezagutzen da jendea, eta olatuak, eta denetarik, ez? Azkenean eramaten dituzu niretzat beste balore edo gauza batzuk emaitzak baina askoz garrantzitsuak direla, nire kasuan. Horratzen daukagu munduko bola. Hortxe dago. Bai. Zenbat buelte eman dizkiozu, Eneko, munduari? Egia zan, ez dakit, baina agian, hogeita hamar aldiz, bai. Seguro, bai. Ez, eta gero, eta hori nire horretaz mintzatzen ere, pertsona bezala. Egin nau, jendea respetatzen, eman dit ere azkenean disiplina, eta azkenean hori pertsona izatea. Egin dite hainbat bilatzea, edo pertsona bilakatzea, zen garrantzitsuna azkenean pertsona izatea da, gero kirolaria edo, baina pertsona izatea azkenean da garrantzitsuna. Non hartu dituzu olatu onenak? Olatu onenak. Jo, eske munduan zehar olatu onak daude leku guztietan, egia zan, ez? Baina, adibidez hemen Euskal Herrian, mundako ondo dagoenean, nik uste hartu ditudan nire bizitzako olaturik onenak. Baina egia zan munduko parte guztietan olatu oso polita dagoz, eta munduko parte gehienek daukate oso olatu onak, eta batez ere ingurune eta leku ezberdinak, eta hori ezin da errepikatu, hori da polita azkenean, ez? Joaten zarela beste leku batera, eta olatua ezberdina da, eta ingurunea ezberdina da. Baina, bai, olatu kalitate bezala, segurazki mundakan, bai. Gelditu zaizu olaturik? Probatu nahi eta joan etzarenik? Bai. Ez doka denbora eta dirurik, baina badaude munduan pila leku oraindik ezagutzeko. Nora joango zinateke? Ba, igual, Kanada hotza egiten du, baina parte horretatik badakite olatu desente dagola, ura oso hotza, oso polita da eta jende gutxi, azkenean, noin bilatzen dudan... Gutxi eta hartzasko. Eta hartzasko, bai. Orain bilatzen duzuna da, beraz, jende gutxi. Olatuak, baina jende gutxi. Bai, azkenean nik uste dute ibili naiz urte askotan kompetitzen eta surfeatzen jende askorekin. Eta azkenean nik uste dute lasaitasuna bilatzen duzu. Kalitatea, igual olatu gutxiago surfeatu, surfeatu, baina batiz ere kalitatea nahi duzu. Eta lasai egun horretan. Gaur egun oso zaila da lasai egotea horretan. Dago jendez gainezka. Baina, bueno. Lehen txikia zenean surfa, akaso pentsatuko zenuten, behar dugu surfa onditzea, ez? Izan dezala reperkusio gehiago, oi hartzun gehiago, eta orain hori izan du, eta ura dago jendez beteta. Eta esaten duzu, igual jende gehitxo dago orain. Bai. Azkenean nik uste dute surfa, oain dela 20 urte, 10 urte ikusten zelaiko kirol edo ezberdin edo berezi bat bezala, baina bain olimpiadekin eta guztioekin azkenean eginda pizkat mainstream. Eta jende askok, edo lehen ez zuen surfeatzen jende askok surfe egiten du orain gaur egunean, eta nik uste dut bilakatu dela beste kirol batzuk bezala, edo korrika egitea, edo medira joatea, azkenean surfa bilakatu da beste kirol bat. Eta lehen nik uste dut nitxoa edo jende multxo askoz murriztuagoa zela. Baina, bueno, azkenean horrela da evoluzioa, globalizazioa, ez dago esterik. Olimpiar jokoak aipatu dituzu. Egia esan, zu hasi zinenean munduko bola horri bueltak ematen, Olimpiar jokoak imaginatu ere ez ziren egiten surfarentzat. Bai. Egia esan, bai. Eta surfa kirola bezala olimpikoa esatea zen utopia bat. Surfak badauka hor konnotazio oso
bereziak. Azkenean ez da korrika egitea bezala edo igiri egitea bezala, eta orduan ez nien inoz pentsatuko surfa, baina inoz, olimpikoa izango zela. Baina bueno, azkenean lortu da, eta pentsatzu dut kirolarentzat garrantzitsua dela. Mundaka aipatu duzu, Eneko. Zuentzat asko suposatu du etxe alboan, mundu mailako kalitatea duen olatu bat izatea. Ekarri du munduko zirkuitoa ere, gugana onena galegia. Eta horzuk lehiatu duzu, besteak Kelly Slaterren aurka. Ze oroitzapen dituzu mundakako txapelketaz? Ditut goritzapen oso politak, egia esan. Baina zoritzarrez, mundial egin zenean mundakan, ez zuten euki sorte askori. Eta ez zen oso ondo ikusi eman dezaken kalitatea. Eta orduan, hori bilizinen uste dut bizpairu urte izan ziela, edo 4 urte egin zutela, eta azkenean kendu zuten, azkenean egun urte baten txikia, beste baten biurri, beste urte, eta azkenean kendu zuten. Baina hori txapen oso politak. Batez ere hori, azkenen urtean, konpetu nuelako Kelly Slaterrekin 3. rondan, eta Slaterrek irabazi zuelako bere 8. mundiala. Eta polita zen, azkenean etxean konpetitzea eta Kelly Slaterrekin, hori txapen oso politak. Kirolaria ez da palmareza bakarrik, lehen esan duzu, ez da bidea da, baina palmareza ere bada. Zu 86an izan zinen munduko txapeldun junior mailan isa munduko txapelketan, eta gero 89an eta 2001an Europako txapeldun maila nagusian. Titulo garrantzitsua dira, Eneko. Bai. Azkenean asko konpetitzen duzunean, bakarrik ikusten dira egiten dizun emaitzak, ez? Baina, ibili horretan galdu dituzun txapelketa mordoa eta txanda, eta ez da ikusten, ez? Baina bai, noski, hori txapen oso politak. Baina gehiago geratzen naiz, esan dugun bezala, ibiliarekin. Prozesu hori pasatu dudana hori lortzeko azkenean, ez? Hori politago esan da tituloak, baino. Orduan EPSA zen, Europako zirkuitoa, eta zuk hor dituzu 19 garaipen. Eta bat lortu zenuen etxean, begira, irudi hauek aurkitu ditugu. Eta Euskal Herrian igaztea, niretzat berezia da. Eneko Azero etxean profeta izan da gaur. Algortako surflariak pasaden astean bereganatu zuen Europako txapelketa Lanzaroten. Gaur arratsaldean Donostian, Zurriolako Hondartzan, Europako zirkuituko azken froga jokatu da, eta Eneko Azerok nagusitasun osoz bereganatu du. Bere ametxetako bat egi bihurtu du Enekok. Goatzen naiz, bai. Donostin, 2001. Hori da. Bai, goatzen naiz. Hau izan da, Europa mailako zirkuituan etxean lortu duzun garaipen makarra, ez da? Bai, goatzen naiz oso ondo. Olatu honak egon zirelako, Zurrilan izan zelako, eta azkenengo froga zelako gainera. Hori izan daiteke igual eukiditudan Europa mailan txapelketako edo eukiduan lorpen politena, azkenean izan zen etxean, azkenengo froga eta tituloan lortu nun gainera, así que bai, goatzen naiz. Hitz egin dugu hasieraz, nola hasi zinen, hitz egin dugu bideaz, egin duzunaz. Kirolari baten bizitzan oso puntu garrantzitsua da, bizitza aldaketa erabatekoa delako, erretiroa. Noiz eta nola erabakitzen da, orain artekoa jautzi egin behar dut, eta beste zerbait. Noiz, izan zen 2000 eta 2000 eta 2005 tartean. Eta nola, ni azken finean, oso posik nagoen neukan bizumoekin. Azkenean, 25 urte egon zarenean hori egiten, aldaketa transizioa egitea oso zaila da. Baina, azkenean, transizioa azkarrean zen eta asko gustatu zitzaidan. Txarto pasatu nituen hori egon nintzen 2 edo 3 urte pizkat. Ez galduta, baina ez nekien nora joan pizkatxo bat. Eta bai. Horrela izan zen. Nola egin behar, baina... Alden moduan, ez da? Alden izan nuen moduan, bai. Normalen erretiratutako kirolariak, eliteko kirolariak beti izaten du, hemengo mina, edo hango errena, edo zerbait. Surfa horretarako nolakoa da? Zu zer modu zaude fizikoki? Ni onda aurkitzen ez, egia zan, Baina azkenean gertatzen zaizuna, edo nire kasuan gertatu zitzaidana, azkenean hori, nire kasuan
seme eukin ditun. Eta orduan ja, desplazatzea zailago. Ja, etxeak hemen, umeak hemen etxean, eta burua zaila da. Tradizio hori egitea, eta azkenean konpetitzeko, guztio, dakigu. Burua egon behar da oso zentratuta, eta azkenean familia gabe bidaiatzea oso zaila. Ikusten denez, edo da nire esperientzia, ikusten baduzu jemeak eukitu dituen kirola egen, normalean, zurlariak ja erretiatzen. Ez da horrela izan behar, baina azken edo familiaekin bidatzen duzu eta egiten duzu bizitza bidean, edo bestela familia etxean izan da, eta kanpoan egotea ja buru ez daukazu eguneko bai, zaila da, egia esan. Ja buru ez dago egon behar den dago beste leku batetan, ondo dago, baina ez dago egon behar den lekuan. Azkenean kompetizioan egon behar da, egon behar den lekuan. Esan duzu ja pare bat aldiz, obsesio puntua behar dela, ez? Eta oraintxe esaten ari zara, eguneko egun horretan egon behar dela. Zu izan zara pixkat horrela, ez? Lehiakorra, obsesiboa, zentzu honean, lehiakorra izateko, behar da, ez da? Dena horretara enfokatu. Ba, nik uste behar dituzu oso konsistente izatea. Eta erregurtasuna, eta egunerokoa, pam, pizkat, matxaka. Eta nik pizkat sorte horretan, batzutan, pasada txarrak eman dizkitze, azkenean osesua izateaz da hainona. Kirolerako nik uste dut, bai. Azkenean osesua pasada, azkenean emaitzak lortzen dira. Bizitzarako, batzutan jakin behar da pizkat deskonektatzen, ez? Eta hori da, azkenean kirolari ona izateko izan behar oso konstante, eta eukitzea burua, no esaten da, Amerikarrak esaten duten bezala, Focus, eta esaten dute tunnel vision. Tunnel vision da visión del túnel. Hori bakarrik. Horrela da, pizkatxo bat. Noiz arte ikusten da eneko azero uretan sartzen surfeatzera? Hombre, espero dut ondo mantentzea fizikoki, saiatzen naiz zaintzen, eta uretara egunero sartzen, eta gero, noski, azkenean fizikoki, imaginatzen dut, egon momentu batetan, aldapa bera, gutxinaka, eta jolastuko dut pizkat, material ezberdina erabiltzen. Logikoki, igual taula pizkat handiagoa, pizkat volumen gehiago, nire surfla lineak edo egiten dituen maniobrak pizkat biguntzen, baina espero dut bizitza osoa. Alba dut, bizitza osoa ez dakiz gertatuko den, baina saiatuko naiz. Orain eskola daukazu, orain txikitxoei edo ikasi nahi dutenei erakusten diezu, eta hori oso zabalduta dago, gaur egun, eskola asko dago, txikitatik entrenatzailea dute aurrek eta bar, asko irabazi da alde batetik, pixkat umeentzat abentura kutsua, puntxua galdu du surfak? Nik uste dut, erreztasunak gauza asko ekartzen ditu. Baina zailtasunak ere. Eta nik uste dut gaur bizizin garen munduan, oroar gauzak azkarregi eta batzutan errezegi joaten dela. Eta gauza batzuen txako ondo hauz, baina beste gauzuen ez da oina. Ona, nik uste dut zoritxarrez kultura batetan arera bizitzen orain zaila dela, batzuentzat, gazteentzat. Gauza asko dago, errazten dira gauza asko, eta gauzak nahi ditugu momentuan. Eta kultura hori oin dela urte ez egon. Nik uste dut oreka bat behar dugula. Gainera, itxasuak ez du presarik izaten. Zuk presa izanaren itxasuak ez du presarik izaten. Ez, baina nik uste dut hori, zailtasun asko, erraztasun asko dagoenez, jendeak nahi ditula gauzak askar eta orain. Eta ez hori, biziki garen kulturaletan zaila da, oreka hori lortzea. Nik uste dut zailtasunak gauza osonak ekartzen ditu ibilbide luze batetan, erraztasunako baino. Hori da nire pentsatzeko, eta ikusten dudan, batzutan, ikusten dut gazteak orain surfeatzen, eta ikusten dut, ez da, logikoki hau evoluzio bat izan da, baina daukagun kultura honek, gaztei gauza asko errazten die, baina zaizten die. Nire dut epe luze batetan. Luzera. Bai. Bueno, solazaldia amaitzeko, zeuk azkeneko galdera, zeuk erantzun, zeuk zerbait gelditu da galdetzeko, zerbait geldatu zaizu esateko?
Bueno, batez ere, gustatuko litzaideke aipatzea gurasoek daukaten indarra, ez? Gure bilakaeran eta gure ibilaldian, ez? Nire kasuan nahi du nire gurasoak aipatu, nire gurasoak hemen izan biblio honetan, segurazki ni ez nintzen pertsona berbera izango. Eta beraien nire bilakaera eta pertsona izatea nahi dut espezialki aita eta ama aipatu. Ba, izan da, gelitu da. Eneko Azero, benetan, eskerrik asko plazerra izan da. Gure gana etortzea. Eskerrik asko. Talaiatik.